Ba, lehenik eta behin esan behar dudana da, ba, ekintza munduan parte hartzen dudala, ja, hemendik duela urte desente. Orduan, bueno, lagun batek deitu zidan, eta esan zidan, bueno, guazen elkartzera eta hitz egitera ea zer egin dezakegun elkarrekin. Eta hola sortu genuen Striker. Ba, nire iritziz, batez ere, bi gauza, fundamentalki. Lehenik eta behin ez gara soilik markarropa bat, baizik eta komunitate bat gara. Ba, gazteena, artistena, ezakit, adibidez, abeslariena, dantzariena, eta bar. Orduan, ez da berdina marka bat soilik izatea edo ba, komunitate parte batean ba, hori parte hartzea, ez? Orduan, zu markarekin sentitzen duzuna eta komunikatzen duzuna ez da berdina. Eta gero beste partetik, ba, xehetasunak eta detaileak asko ba, zaintzen ditugula eta egiten ditugula, orduan, esperientzia bat sortzen dugu markaren inguruan. Aber, proiektu bat sortzea ja berez zaila da eta beldurra ematen du. Eta gainera kontekstu honetan eta COVID-aren kontekstuan ba, beldur hori biderkatzen egiten da. Baina alare, ba, COVID-a ere alde positibo bat izan du guretzat, ba, denbora mandikula. Ba, hori setasunak zaintzea, dena alminimetro diseinatzea eta bar, ez? Orduan, ba hori, alde positibo hori ere izan du guretzat. Ba, duela urte bat, zeren 2019ko azaroan hasi ginen eta bueno, ja publikoki ba bi hilabete daramatzagu merkatuan. Orduan urte bat ja. Ba bai, oso pozik gaude. A ber, realistak gara eta badakigu ba hori, ez? Kontekstua zaila dela eta bar, baina iritziak eta bar oso positiboak izan dira. Orduan hori ere guretzak motivazio bat da. Eta adibidez, ba, Instagramen 10.000 jarraitzaile baino gehiago ditugu ja eta argazkiak egin ditugunak ba, oso onak dira eta iritziak ba, hori, oso positiboak izan dira. Bai, adibidez, kolaboratzaile batzuk ditugu, adibidez Leire Dallas, dantzari bat dena, gainera donostiarra, eta orain Madrilen dago, eta adibidez ba, Faman telesaioan agertu zen, Netflixen eta barrez. Eta orduan berarekin ba, kamiseta zehatz bat daukagu ba, bere begiekin eta bar, eta hori ere ba, ezakit, gauza desberdinak egiteko ba, margina ematen digu. Gaur egun ba, nahi asko da, marka ba, ezagutzeko eta bar. Zorionez ba, lagunak ditugu, hori ba, lagundu egin gaituenak eta bueno, ba, oso pozik horregatik. Ba, batez ere, arropa urbana eta modernoa dela. Gero ere, ba, hori, detaileak eta bar asko zaindu ditugulak, ba, adibidez, logotipoa bordatua izatea edo atzeko etiketak eta bar. Eta gero ere, ba, hiru kolore nagusi erabili ditugu, beltza, gorria eta zuria, eta arropa ia gehiena unisexa dela. Ba, nire ustez azkenean, edizio mugatuak egitea, ba, esklusibitate perzepzio bat sortzen du jendean, ez? Eta hori ere, ba, balore plus bat da beraientzat. Bai, adibidez, zu zerbait erosten dizunean, ba, kaxa daukazu ja eskuetan eta daukazu polaroid argazki batzuk barruan, pegatina batzuk ere logotipoarekin, nota pertsonalizatu bat, orduan horregatik esaten nuen lehen, ba, esperientzia oso bat dela, ez bakarrik arropa erostea eta jazta. Bai, hemen Irunen dagoen tailer batekin lan egiten dugu, eta adibidez kaxak ere Madrilen egiten dugu. Orduan, nire ustez ere COVID-aren kontekstua hori bultzatu egin du, ez? Ba, pixkat lokalki lantzea zure proiektuak. Bai, adibidez komunitate honetan, ba, argazkilariak oso garrantzitsuak dira. Orduan, argazkiak, bideoak eta bar, oso ezaugarri konkretuak dituzte. Orduan nire ustez norbaitek gure argazki bat ikusten duenean ja badaki Strikerren argazki bat dela. Ba, batez ere ilusioarekin jarraitzea, zeren kontekstu honekin ba, zaila da, baina hala ere ba, kolaborazio berriak egitea, ba, prenda berriak ere egitea, eta bueno, ba, pixkanaka jun handitzen eta marka ezagutzen. Thank you.